Ba. Zuek gaztezeate ez da, mendik antzan. A ber, probatu itan du. Ingoenek. Ba. Egunon guztioi, hasiera ematen diogu osoko bilkura txikiari. Gai zerrendan, puntu bakarra dago, udalerriko ikastetxeek eskolako agenda 2025 barruan egindako proposamenen aurkezpena eta eztabaida. Hasteko, poza, erakutsi nahi dizuet gaur hemen zaudetelako osoko bilkuren areto honetan. Gaur oso egun berezia da, helduok bete ohi ditugun lekuak gauza garrantzitsuago batez beteta daudelako. Zuen ilusioa, zuen ideiak eta zuen ahotsak. Bihotzez eskerrak eman nahi dizkizuet egin duzuen lanagatik, pertsona guztientzako ermua hobe bat nola egin pentsatzeagatik. Txikiak izan arren, erakutsi duzue gauza handiak dituzuela esateko, eta guk helduok zuengatik asko dugu ikasteko. Estar aquí participando, opinando y proponiendo ideas es muy valiente. Significa que os importa vuestro pueblo, que queréis que sea un sitio donde todos y todas vivamos mejor, y eso también es ser unos grandes ciudadanos y ciudadanas. Así que hoy, además de daros la bienvenida, quiero deciros que os escuchamos con atención, que vuestras propuestas son importantes y que nos sentimos muy orgullosos y orgullosas de tener vecinas y vecinos como todos vosotros y vosotras. Eskerrik asko bihotz-bihotzek, eta orain bai, hasiera emango diogo osoko bilkura txiki honi. Bai. Kaixo, gu San Lorenzo ikastetxeko ikaslea gara. Gaur, hona etorri gara gure ikasturteko lanaren berri ematera. 2024 eta 2025 ikasturtean ekoizpen eta kontsumo arduratsua izan da gure hausnarketarako gaia, eta hura izan da gure ardatz nagusia. Horretarako hainbat lan egin ditugu. Haur hezkuntzako ikaslei 3, 4 eta 5 urtekoi inkesta bat egin diegu uraren erabilera buruz. Lehen hezkuntzako ikasleek etxera eraman dituzte 3 inkesta familiei eta lagunei pasatzeko. Guztira, 356 inkesta jaso ditugu. Datu guztiak bildu eta aztertu ditugu, eta horrela ondorio batzuk atera ditugu. Udaleko teknikaria gure eskolara etorri zen, eta hark ere lagundu zigun datu batzuk ematen. Aztertutako datuetan oinarrituta honako ondorio hauek atera ditugu. Nagusiek uste dute ura aurrezteko ohitura onak dituztela. Polieportiboan dutxa azkarra hartzen du jende gehienak, baina batzuk oraindik luzena ibiltzen dira. Txikiak jolasean ur pistola, globoak eta ur gehiago gastatzen dute. Adin txikikoek oraindik gehiago bainatzen dira dutxatu beharrean. Ermuan uraren kontsumoa handia da, 660 milioi litro urtean, 80 litro pertsona bakoitzeko eta eguneko. Horregatik gure konpromisoa hauek dira. 1. Ume txikiei ipuin eta jolasen bidez kontzientzia sortzea. 2. Piztinako ohitura eta indartzea kartelen bidez. 3. Nagusiak eredugari izatea eta gaztei nola aurreztu erakustea. Eta azkenik, udalari 2 proposamen zehatz egin nahi dizkiogu. 1. Ur ihesa konpontzea, kaletako eta eraikinetako ur horiak aztertzeko programa bat sortzea. Eta udalari ur ihesak automatiko detektatzeko teknologia berriak erabiltzea. 2. Lorategi ekologikoak. Bertako landareek erabiltzen dituzten eta ur gutxiako behar duten eskolak lorategia sortzea. Eskerrik asko gure lana entzuteagatik eta guk egindako proposamena kontuan hartzeagatik. 2025 eta
Bai, Ermuko uraren zikloaren kudeaketa integrala Gipuzkoako ur patzuergoari dagokio. Gipuzkoako 76 herrien ur zikloa kudeatzen duteia da. Euren eginkizunen artean kaleko iesen kontrola dago, baita mantenimendu lanak eta matxuren konponketa. Sarea oso ondo ezagutzen dutenez, iesi eta matxurei oso azkar erantzuten diete. Horrez gain, udala, pizkanaka, berritze lanak egiten ari da eraikinetan. Decía que la gestión integral del ciclo del agua de Ermua corresponde al Consorcio de Aguas de Guipúzcoa. Ya gestionan el ciclo de agua de 76 localidades guipuzcoanas y entre sus funciones se encuentra el control de fugas en la calle, así como también el mantenimiento y la reparación de las averías. El conocimiento de la red hace que la respuesta a las fugas y a las averías también sea muy rápida. Además, el Ayuntamiento está renovando poco a poco la red dentro de los edificios municipales. Qué ricasco. Rengoa. Eguno, guan aita... Egin dute galdera, bai. Egunon, ni bigarren galdera erantzungo dut. Ermuko udalak uste duen garrantzitsua dela berdegune jasangarriak eta hezitzaileak sustatzea, tokiko biodibertsitatea eta baliabide naturalen erabilera arduratsua bultzatzeko. Horretarako ingurumen hezkuntzako ekimenak garatzen ari dira udalerriko ikastetxeekin lankidetzan. Espezie autoktonak eta ur kontsumo gutxikoak dituzten lorategiak aukera onak dira udalaren jasangarritasun helburuarekin bat egin eta klima aldaketara egokitzeko. Beraz, aztertuko egingo dugu ikastetxeekin lankidetzat horrelako esku hartzeak sustatzean aukera. Egunon, guan aitasune ikastolako ikasla gara. Lehen hezkuntzako 5. eta 6. mailako ikasleak etorri gara gaur udalko saiora. Ikasturtean egindako lanak hauek izan dira. Kontsumo eta ekoizpen arduratsuaren helburu jasangarriari begirazi ginen lanean. Hasiera batean, 11 sortzen genuen zaborra neurtu genuen. Hau murrizteko proposamenak gelaz-gela zabalduz. Ondoren, uraren kontsumarekin jarraitu genuen. Eta ikastolako ur kontsumo arduratsuetan murgildu ginen. Ondorioak, gu 11 sortzen genuen zaborra neurtzen hasi ginen. Itsasoan buka zezakela ohartu ginen. Hortaz, itsasoan dagoen kutsadurak sortzen duen onda mendiaz informatu ginen. Hau ikusirik gelaz-gela zabor ontzietan eta gaika bereizteko konpromesuak hartu genituen, batez ere jolastokietan. Ondorio bezala itsasoko kutsadura gure gai eta badagoela ohartu ginen. Arazo globaletik tokiko arazoak identifikatzeko ikastolako komunetako txorroten gehiagizko ur garela ondorioztatu genuen. Kontsumoak neurtu eta hau murriztuko asmoz ekintza konkretuetan murgildu ginen. Ikastolako komunetako bombak ere ur asko gastatzen zutela. Ohartu ginen, eta sistema desberdinak aztertzen gabiltza momentu honetan. Ikastolako ur kontsumoak aztertuz eta zenbat alperrik gastatzen dugun ikusiz. Etxeetan ere zer gertatzen den aztertzea ideia ona dela, ondorioztatu dugu. Konpromezuak. 11koetan ahalik eta zabor gutxien sortzea gelaz-gela kanpaia eginez. Ikastolako txorroen ur kontsumoa gutxitzea lortu dugu, biburira jarriz eta ondorioz ur gutxiago kontsumituko dugu. Komuneko zisternaren ur kopurua nola murriztu aztertzeko konpromesua hartu dugu. Ikastolako familiei ur kontsumoren inguruko galdetegi bat pasatzea proposatu diegu eta kontsumoak aztertu ondoren gomendioak zabalduko ditugu. Proposamenak. Herriko gune publikoetan dagoen ur kontsumoak neurtu eta kontsumoak doitzeko sistema jartzea. Kontsumo arduratsua bultzatzeko kanpaiak abian jarriz. Herri mailan etxeetan uraren kontsumo arduratsua bultzatzeko kanpaina egin ikastetxeen laguntzarekin. Egunon,
neska mutilak. Barrio ikusten dugu elkaramen urtebete beranduago, Salorentzokuak, ikastolakuak, San Pelaiokuak eta Ongaraikuak okerespanago, ez? Kontutan hartu beti, zuek hemen ordezkariak zaretela. Hemen entzundakoa, zabaldu berdu zuen ikaskeden artean. Zuek hemen ikasiko dozuena ez da bakarrik zuek jakitzeko, baizik eta bihar, etzi, datorren astian, urrengo kurtzuan, naiz eta batzuk ordurakoia DBH-en egon, zabaldu behar diezue zuen lagunei eta zuen maikidei, eta ez diran etorri ikastetxei baita ere, bai, zabaldu behar diezue hemen ikasitakoa. Zeren naiz eta gelan ez ikusi bata besteak, kalean ikusiko zarete. Eta hemen hartutako konpromisoak ez dira bakarrik hemen eztabaidatzeko eta hemen aldarrikatzeko, baizik eta eguneroko bizitzan aurrera eramateko. Hemen esandako guztiaren gain oso hitz garrantzitsua dago, jasangarritasuna. Jasangarritasuna badakizu zer dan? Orain egiten ditugun gauzak, gure semeak eta zuetako batzuk nire seme baten ikaskideak zarete. Jasangarritasunak esan nahi duena da, guk gaur nagusiak egiten duguna, zue gure semeak horretaz gozatzeko aukera izatea. Eta etxean ure ukitzia gozamena da. Pentsatzen dugu leku guztietan eta pertsona guztiak grifo bat zabaldu eta ero dokatela. Eta horrela ez da horrela. Eta nik nahi dut zuek horretaz baita ere gozatzea. Eta zuek nahiko dozue, zuen semeak ere horretaz gozatzea. Hori esan nahi dau jasangarritasuna. Gaur guk egin dezakeguna, gure semeak, gure bilobak eta horren ostetik datozenak, aukera hori baita ere eukitzia. Eta zuek orain, esan duzue, nahi dozuena dela neurtzia zenbat ur gastatzen dan. Hori neurtzeko entitate badao, eta entitate horren izena da ur partzuergoa. Ur partzuergoa entitate bada, eta entitate horrek egiten duena da, kudeatzen dau uraren erabilera Euskal Herri guztian. Eta Ermuko udaletxeak partzuergo horreri eman dio Ermuko ura kudeatzeko agindua. Eta partzuergo horrek neurtzen dau momentuz behintzat zenbat ur gastatzen dan udal eraikin guztietan. Udal eraikinak kasu batzuetan, ikastetxe publikoen kasuan, Ongarai, ikastola eta Salonentzon kasuan horrek udal eraikinak dira. Eta ur partzuergoak badaki zenbat ur gastatzen dozuen. Eta egia da, nahiko onak zaretela ur hori kudeatzerako orduan, gastatzerako orduan. Baina kontutan hartu, askotan, garbitu dezakezuela eskuak ur gitxiago erabiliz, eta beste gauza asko egin dezakezuela zuen ikastetxeetan. Ez bakarrik ikastetxean, baizik eta etxean baita ere. Beraz, ur partzuergoak badaki zenbat ur gastatzen dan. Ikastetxeetan, polikiroldegian, udaletxe honetan, Lobianon, zinean, antzokian. Eta asmoa zein da? Etorkizunean, beste era batera baita ere, jakin ahal izatea, zenbat ur gastatzen dan, beste leku guztietan. Udaletxearen asmoa da jasangarritasun horren aldekoa? Noski. Noski udaletxeak nahi duela jasangarritasun hori urteetan mantentzia. Eta noski nahi dugula uraren erabilera oraingoa baino hobeagoa izatea etorkizunean. Eta noski, zuek gaur egin dituzuen proposamenak eta konpromisuak, ze gauza bada zuek proposatzen duzuena, besteak egin dezagun edo egin dezaten, eta beste gauza bada zuek hartu dituzuen konpromisuak. Konpromisu horiek eta proposamen horiek udaletxearen asmoa da aurrera eramatea gure egunerokotasunean. Baina hori ezin dugu egin zuen laguntza eta zuen konpromisua barik. Beraz, noski hartzen ditugula gure gain zuek proposatutakoa, baina zuek ere zuen proposamenak aurrera eman behar dituzue. Ondo? Venga, bazkerrik asko, bazka mutilak.
Egun ondanoi. Zuen guraso askok igual gogoratuko da bero egin dela 35 urte, ermuan be, jasan izan duela ur eskazia. Ur gitzikin egon ginen eta ura kanpotek ekarri egin behar izan genduela, ermuan erabiltzeko. Gu orduan ze, gaztia ginen bebai, baina orduan ze zan orain egoten dian sentsibilitate eta lakotze formakuntza ero prestakuntza gaztieri irakusteko, ez? Baina, bueno, bizitzak erakusten dozku eta horrela ikasi genduen bai ura arduratzua egiten urarekin. Gaur egun ermuku dala guztiz bat dator txikitatik ohitura iraunkorrak sustatxaren garrantziarekin eta uste dugu baita ere ikastetxeek aldiatu giltzarriak izan daitezkeela herritarren ingurumen sentsibilitatea eta prestakuntzan egitea. Gaur egun horretan dihar dugu. Eta oso positibotza jotzen dugu, uraren erabilera arduratsuari buruzko kanpaina espezifikoak zabaltzea bai eskoletan eta baita ere herrian. Eskerrik asko. Kaixo, gu San Pelaio ikastetxetik gatoz, egin dugun lana aurkeztera. Bertara, lehen hezkuntzako 3., 4., 5. eta 6. mailak etorri gara. Baina maila guztiak parte hartu dute. Lehendabizi, aurtengo gaiari buruzko informazioa jaso dugu. Hau da, 12. helburuari dagokion ekoizpen eta kontsumo arduratsua. Diagnostikoa egiteko hainbat materiala izan dugu euskaragarri beraz lana zikloka banatu dugu eta hainbat ekintza egin ditugu. Beste 2 eskolekin bildu gara urkontsumoaren gaia lantzea, adostu dugu hurrengo 2 ikasturtean. Hainbat datu bildu ondoren urkontsumoaren gaia landu dugu bai eskolan, etxetan eta herrian. Eskolan urkontsumoaren datuak aztertu ondoren ekintza batzuk proposatu ditugu kontsumo gutxitzeko. Familietan ere uraren kontsumoa aztertu da inkesten bidez. Herrian uraren inguruan dauden arazoak eta aurrezteko egin daitezken ekintzak aztertzen eta proposatzen aritu gara. Ondorioak. Inkesta guztiak jaso eta datuak bildu ondoren hauek izan dira labur bildu zatera ditugun ondorioak. Pertsona gehienak kontzientziatuta daude eta ez dute alferrik galtzen ura. Gehienak dutxa hartzen dute, bainatu beharrean. Garbigailua eta ontzigarbigailua beterik dagoenean jartzen dute. Eskuak eta hortzak garbitzerakoan txorrotak ixten dituzte. Kontuan hartuta arropa egiteko ura asko erabili behar dela. Konturatu gara arropa gehiegi dugula eta ez dela beharrezkoa hainbeste edukitzea. Hau da, hobetzeko dugun neurri bat. Konpromezuak. Eskolan, etxean eta eraikin publikoetan txorlotak ondo ixtea zabaldu ondoren. Baita bakarrik beharrezkoa denean zabaltzea txorlotak. Herriko iturrietan urarekin ez jolastea. Kiroldegian dutxatzeko denbora murriztea. Ez erabili komuna zakarrontzi giza. Proposamenak. Herriko uraren erabilera arduratsuari buruzko sentsibilizazio kanpainak bultzatzea. San Pelaioko igogailuak funtzionatu gabe uzten dituen ura bideratzeko plana. Javier. Hola, buenos días. En primer lugar, daros las gracias por el trabajo, por el compromiso. Y bueno, ya os voy a contestar a vuestra pregunta. Desde el Ayuntamiento compartimos esta preocupación y consideramos fundamental seguir promoviendo hábitos sostenibles entre la ciudadanía.
En coordinación con el Consorcio de Aguas de Guipúzcoa, valoramos la puesta en marcha de nuevas acciones informativas y educativas que refuercen el compromiso colectivo con una gestión eficiente del agua. Gracias, chicos. Bai, egunon, mila esker etortzeagatik. Eta iruditat geldiak eragin dituzte San Pelaio igogailuan, udala lanean ari da arrapalan eta igogailuen mantentze lanak hobetzeko. Proposamena baloratuko dugu datorren urteko aurrekontuan sartzearen bideragarritasuna aztertzeko. Todos somos conscientes de que el cambio climático está llegando, ese cambio climático también lo podemos ver todos con que cada vez las tormentas son más fuertes. Desde el Ayuntamiento también somos conscientes de que ahora mismo hay un cambio y que tenemos que trabajar para adecuar nuestras instalaciones a esos cambios climáticos. Por eso vamos a ponernos con ello para no haya muchas más paradas en el ascensor de San Pelayo ni en las rampas de Ongaray. Datorren ikasturtera begira eskuhartze plana hautatu beharra dugu. Eskuhartze plana hezkuntza zentrook udalaren laguntzarekin egin beharreko proiektua da. Eta horretarako egin berri dugun diagnostikoan oinarritu gara. Martxoko eskolarteko foroan hezkuntza zentroetako ordezkariak batu eta hainbat proposamen mahai gaineratu eta bozketa egin ondoren honako hau adostu genuen. 2025 eta 2026 ikasturtean batera aurrera eraman nahi dugun proposamena hau da. Praktika egokien triptikoa. Eskerrak lehenik eta behin, eskerrak emain nahi dizkizuet, onak zuen lana, egin duzuen lana ekartxeagatik. Jakinaren gainean eutsi gaituzue ura duen garrantzia gure herrian. Horregatik, zuen proposamena kontuan izango ditugu hurren urterako begira. Aurrekontuak eztabaidatzen dugunean aztertuko ditugu eta bertan sartuko ditugu zuen proposamenak. Orain, nire kideak zuei galdera batzuk egingo dizkizue. Bai, Paula, bai. Lehen aipatu duzue 356 inkesta betetzea lortu dituzuela. Nola lortu duzuelako emaitza zabala lortzea? Decía que antes habéis mencionado que habéis conseguido rellenar 356 encuestas. ¿Cómo habéis conseguido obtener un resultado tan amplio? Egin duguna hauxe izan da. Komunitate osoaren inplikazioa bilatu dugu eta horretarako hau egin dugu. Ume bakoitzak etxera 3 inkesta eraman ditu. Aurre hezkuntzako umeei tutore bakoitzak galdera egin dizkie gelan. Motivazioa sortu dugu parte hartzeko. Garrantzia eman diogu inkestari azaltzen zer den lortuko den informazioarekin eta zertarako erabiliko den. Gu ikasleok inkesta banatu eta azaldu ditugu. Javier, bai, galdera. Decís que las bombas de los baños de la Ikastola también gastan mucha agua y habéis estudiado diferentes sistemas. ¿Cuáles son esos sistemas? Deskarga bikoitzeko zisternak. 2 bote dituzte, bat deskarga ertainerako normalean 1 litro eta beste bat deskarga osorako 6 litro. Botila bat bete jarri zisternaren barruan, betetzen den ur kantitatea murrizteko. Eskerrik asko, Paul, bai, galdera, bai. Entzun duzu inoiz zer dan ur aztarna? Batzuetan uste dugu bainatzen garenean, edo eskuak garbitzen ditugunean bakarrik erabiltzen dugula ura, baina egia esan ura erabiltzen eta jaten dugun ia guztian dago. Horri aztarna deitzen zaio. Adibidez, kamiseta edo hamburguesa bat egiteko ura asko behar da, naiz eta ez ikusi. Bai, Julen. Horregatik ura zaintzea ez da giltza iztea bakarrik. Egunero zer erosten jaten eta erabiltzen dugun pentsatzen ere bada. Behar dena bakarrik erabiltzen eta alferrik ez galtzea ikasten badugu, planeta zaintzen eta ura inorentzat ez amaitzea lagunduko dugu. Galdera egin bara, bai.
Arropa egiteko ur asko erabili behar dela adierazi duzue, baina ba aldakizue zer gertatzen den gure arropa egiteko erabilitako urarekin? Kotoizko kamiseta bakar bat egiteko 2700 litro ur ere behar dira. Pertsona batek ia 3 urtean edaten duenaren parekoa. Izan ere, kotoiak ur asko behar du hasteko, eta gero ura ere erabiltzen da tindatzeko eta fabrikatzeko prozesuan. Horregatik, garrantzitsua da erosi, arropa berrerabili, lagunekin trukatu edo jada erabiltzen ez duguna eman aurretik pentsatzea. Horrela planetako ura zaintzen laguntzen dugu, ikusten ez badugu ere. Egun ondenoi, ikusi dugu lan desente egin duzuela urari buruz eta ikerketak egin dituzue. Orduan, ikertu ondoren, zer aldatuko duzue hemendik aurrera ura erabiltzeko modua? Eta konpromesuak betetzearekin eta triptikoarekin ur kontsumoa jaistea uste duzue lortuko dugula? Txorrotak iztea, hortzak eta eskuak garbitzen ditugun bitartean eta dutxatzea bainatu ordez. Zisternan, txorrotetan eta dutxetan ura aurrezteko gailuak erabiltzea. Landareak eta lorategiak eraginkortasunez ureztatzea. Tantakako edo aspertzioko ureztatze sistema erabiliz. Etxetako ur iesak konpontzea. Bai, gure ustez, ur gutxiago alferrik gal dezakegu herritarrek konprometitzea lortzen badugu. Hobe da zerbait egitea, eserez egitea baino. Beno, pleno txiki berezionen amaiera iristen ari gara. Oso ondo egin duzue. Gaur lehen mailako herritarrak izan zarete. Errespetu hitz egin duzue, ideia oso onak partekatu dituzue, eta zuen herria xola zaizuela erakutsi duzue. Eta hori, guretzat oso garrantzitsua da. Quiero que sepáis que os hemos escuchado con mucha atención. Vuestras propuestas nos ayudan a pensar mejor, a ver las cosas que a veces las personas mayores no vemos y a construir entre todos y todas un Ermua más sostenible, más justo y más divertido. Beraz, eskerrik asko zuen ahaleginagatik, zuen ilusioagatik eta oso garrantzitsua den zerbait gogorazteagatik. Aurrek ere asko daukazuela esateko. Laster arte eta jarraitu ametsetan parte hartzen eta Ermua zaintzen. Seguid participando y cuidando Ermua. Eskerrik asko eta besarkada handi bat guztien parte. Orain bai, osoko bilkura txiki honi amaiera egiten diogu. Argazki bat, bai. Sí, como si nos juntamos por atrás. Eso es. Vamos aquí. Aquí nos solemos quedar. Nos solemos poner aquí siempre. Sí, siempre nos ponemos aquí, ¿no? Bye. Yo tengo el recuerdo de que ellos estaban sentados y nosotros en la fila de atrás. No, lo hacemos aquí.